bertsolariak segidia doinuan utziko ditugu modu librean. Hau izan dena gure partetik, espero dugu saio ona pasatu izana eta bertsolariekin utziko dituzten. Hau niretzat berria sortu beharra irria eta denon artean kantaura benetan hemen gaude lau honetan eta ni erdi-zerditan benga kanta ezala beste bat berehala. Ikusi duen zapata gitarra despistatzeko aski, oraindik mareatu, egin behar despistatu, zuk atera argazkia, neska guapen gara Adria. Horko hori bezala, rubia mundia da, nik ere kulero beltza dut naiz askoren ametzan. Eban broma da hori, naiz da geratu ongi. Galdetu egingo nuke zuek zer duzue uste, ez gara ederra, naiz da izan alperra, ez gara horren algara, baina bihotz mundialak ditugu guk barruan, ta neuronak buruan, 10 puntu gure alde, maitatzen dugu delaude, ta ez aldizkaritan, ez da ere telebistan, ja nahikoa propagandan egin dut digitalana. Beraz, segi binezte, paiazra desastre zer pasatu zaizuen. Den pentsatu numekaren limoi, putara hori, egin zaio erori. Tripa daukator bueltaka eta eman dit kriston naskazen jatorra ikasleak, zu bezalako zeak, jatorrak eta majoak eta pixka bat gaiztoak, ideia bat ere ez, dute horma mesedez, nik nahi nuen marrubia, limoiak neni judia, hobea bezelako, eman didate txato, nik nuen hori dura eta egin behar itxura, oso zegoen, esan behar nuen hemen, eta zela laraia edo besterik etzen espero nola erduan ikusi, zaporea zean itxusi, norbaitek aldu guztoko hartzean goia horko. Ez dago eskurik, pasatu hemendik, eta probatuko duzue horrela ere baizue mundu aldatzen doa, ta hemen gitxakoa, txanda nahi duela, orduan kantatu. Gai jantzaileak, alferrak, gaiztoak eta okerrak, gai gutxi eta txarrak, ez dira oso azkarrak, amurriokoak direla, hori egia ditzela, horrela izan behar da, ez naiz harritzen ara, binaspre limoiarekin gaur ikusi dut oso fin, afari